Ikusten dezuen bezala, gaurkoan ez dauzkat Gernikako armailak nire bizkarrean, baizik eta Dania, Floridako frontoiaren nolabaiteko silueta edo gutxienez stop seinalea ikusten da eta berdez fronton bulebar agertzen da, hala usten dut. Zeren, izango da munduan kale bakarrenetakoa Euskal Herritik kanpo fronton izenarekin, eta hori, ikusten da bere garaian Danian indarra handia ukizula Jaialai, zestapuntak. Gaurko saioan, kilometro asko urrutitikan, nigandik Pakito Lujambio Donostiatikan, gaixo Pakito, ze moz? Kaixo, Gabon eta eguardion iretzat, ez da? Bai, hemen ondo. Hemen eguardiko ordu bat adituk, oseak aldea zeok eta gaina kanpuan 28 gradu, brisa ederra, klima zoragarria. Bere garaian, bereikuak Euskal Telebistari esan zion bezala, hemen zebilela, klimiona errentikaru. Eta hori gertatzen da. Klima ederra, baino bizimodua hemen ere oso garesti. Aitor Albizu, Aiangiz, zer moduz? Oso ondo, zue pele-peletan, bai. Eta hemen euripean. Hamaikatxu txaparra eta ekaitze promultzuak izan dugu. Bai, larun bat, ostiral gabaz, larun bat agoizian, elurretan aldein nuen Euskal Herritik, eta handik ordu gutxira, hori, zamarra edo erropa guztiek ideia kendu, eta sandaliak eta galtzamotxak eta kamiseta, txitxakeko kamisetakin, pizkatzen ere, hemen abiliak Floridako bazarra hauetan. Bueno, Pakito. Zuk txitxaken kamisetan, eta nik aspaldiko Gernika zestapunta eskolako kamiseta. Aspaldikoa, baina, bueno. Bira, zer da? Erakutzi biherra dekot. Jaialai eskolakoa? Bai, Gernikakoa. Urtiak ditu ja, kamisetak, 10 bat urte honak. Hori gutxinez, Gerrika eta garai hartako... Ez hainbeste. Pakito, atzo Gernikan edo etxetikan nola ibiliaiz? Ez, atzo etxetik ikusi nian. Gonbidapena egin oteken, Iloba eta bere neskalagunai, eta haiek joan zituen, eta nik etxetik ikusi nian atzo. Partida. Azkenian, bonu ateauke, baina momentuz behintzat, jende berria izbialtzen Gernika da, ez? Bai. Outsider guztiak hor azaltzen nahi dituk. Bai, eta animatzen nahi dituk, aurrena zea nekane emaztea eta bilo, gero kuñaua, gero Iloba, oan Iloba neskalagunakin, da holaxe, urrengo astean ere ez naiz jungo, orduan ere beste bilagun joango da, ire ezagunak, haie joango dituk. Olako jendea behar du, ez? Azkenian inoiz ikusi ez dutenak eta derrepente engantxatu finalerako sarrerak eskatzen, Pakito, Nikolana Bazkak. Bai, baina posa ematen dik nahi ere posa ematen ziegoiek banatu alizatia eta urrengo astian doan zen bilagunak oiek pelotari hoia dituk, oseak, oiek ez dituk berriak. Beno, Aitor, Zemosko giroa, 5. jardunaldia zala eta gauzak nola ikusi dituzue atarieko momentutan? Bai, 5. jardunaldize, eta, berdin da programan norregon, hemen frontoia beti dau pilpilean, bete-bete, eta giroa nabarrentzen da, ez? Oraingoan, nik uste dut niko bolo-bolo ibilidan komentarizoa lehen komentatu deutzut, zelan, eguraldi kontu direla eta niko ezetasuna handize eta euri jasa indartzuek izan duguz. Eta atzo egoan olan ardura bat, kezka bat, ia horrek eragina izango zuen frontoian, ez? Oraindik gogoan deko orain dela 2 urte, izan gendun bertan bera utzi berreko partidu bat, Erik Mendizabal eta Bailu eta uste dut egozela jokatzen, negargarri izan zen, eta ez horren beste, ez tantzik ere, baina Gerniken jaialaire askotan goazenak badakigu horre ituginak hor jarraitzen da bela.
eta itugin potenteak dauz, da atzobe euren marka utzi eben. 6. kuadroen dau itugin bat, beste bat 10. kuadru bueltan, 3 palau itugin badauz kantxan, eta bueno, nik uste dut, neko itxura eskasa eta negargarriz emoteaz gain, arrisku bizizen jartzen dauze pelotarizek, eta pelota bera espektakula, ez? Horren inguruan, baegoan ardura bat, ez? Eta horrez gain, bueno, denok genkian, tentzino handiko partidu bat biziko gendula. Bai alabaiko hilala biziko partidu bat zan, bai Zai Barandika eta Baskerentzat, zein Goixerri eta Mantzirentzat. Horrek alderdi bize kontuan izan da, bueno, ikusten genduen, berba da igual, partidu, tentzino handiko partidu igual biziko gendule, eta bueno, maila batean alan izan zen, ez? Behintzat, lehenengo jokoko, lehenengo partean alan izan zen. Astean eukizen un aukera Xabi Barandikarekin berba egiteko edo... Ez, aste honetan ez naiz beragaz egon, ez? Pakito, Aitorrek ezetasuna aipatu du, nik jakina telebistatikan jarraitu dut, eta berehala konturatu nintzen hori, ezetasuna zegoela edo itoginak ere bai, zen epaileak eta trapuekin lehortzen kantxan, eta gero pelotariak ere keinuk egiten, eta gainera ez dakit, momentu batian armailetan ere, ez dakit, batzuk guardasolakin, atzerkiekin ikusi hori, ez dakit, brometan zeuden. Hori brometan izan zen, baina, bueno, ondo daube bai hori erakustea, ez? Zeran edo alama, bueno, ja nik uste dut, aspaldi egindako eskara bat dela udaletxeari edo dagokionari, baina, bueno, nik ulertu nuen, bere sasoian, ja aurrekontu bat zegoela, frontuia nolabait egokitzeko eta txukun jartzeko, ze uste dut, eskaparate izugarri dela bai herrizentzat, zein pelotarentzat, baina ez dakit zentzu diren gora berak edo analakoak, baina, bai, nik uste dut hori zezala portxuet, broma kaustiko bat, baina, bueno, nik, bueno, gustatu zitzaidan, ze, bueno, sarritan una imagen bade más que 1000 palabras, ez da, Bai, bueno, bai. Eta, bueno, sartuko gea partiduaren mamian, gero baita ere jakin genuen atainek, Gorka Mugartegik atainek, nolabait konpromisua, elkar arteko konpromisua hartu dutela eramanek eta berak datorren urtean, behin Daniako 3 hilabeteko denboraldia amaitzu, eta, bueno, txapelketetan parte hartzeko, ez dakit, behar bada datorren hastian edo bere aitarekin edo hitz egiteko aukera daukagun da saltzen dizkigun zer, bueno, nolako baldintzak edo esklusiban edo nolako harremana eukiko duten, baina, bueno, Pakito, notiziona, guk behin da berriz podcast txulan edo txiktxaken aipatu izan dugu, hori, gazteak behar direla eta zein hobeto Gorka bezalako pelotari bat, ez? Ja, gaztia da, baina Danian ikuste ja 3 denboraldi egin ditula, Laster laugarren hasiko da, eta etorkizuneko pelotaria baino gehiago, ja, gaur egun ere esan lehike hor eliteko mutila pelotaria dela. Bai, oso albistea atzo jakin genuen, oso albiste posgarria, horre igual pixka bat susmoa edo pentsatu altzan zerbait, azkeneko podcasten atainekin ere, ez dakit zerbait, ez zunez esaten horri buruz, baina diskursoa ere, akordio batea bezala iristeko zen, ez dugu boikota egiten, guk hau, eta bazegoen horre endente bat. Oso posgarria, eta 21 urte ditu, Gorkak, 21 urte, ikesan deken bezala 3. 4. urtea ja Danian, ja ibilbide bat, gero Jaialibekin Donostian, Hondarribin, Grand Slam batzutan ja parte hartutakoa, eta badakigu potentzial handiko mutila dela, gazte bat, eta ematen du, bueno, López badoa, baina beste ezaugarri oso onak indatorren pelotari gazte bat badator.
Eta nik uste du besten batzuk ere badaudela hor ate joka, pues, bat esango dut, oraindik gazteagoa da, 18 urte ditu, baina Hortzi Aldazabal Argoitia ere ordezkoa eginez, dabil orain Zabilekoan Gernikan, da hoiek ate joka. Eta Gorka Atain horrekin batera nire galdera da, eta Erika Mugartegi eta Arai Lejardik jokatuko dute ere eramanengo ligan, aurreko urtean hasi zuten, da gero ez zuten jokatu, baina ez dakite pakete osoa izango da, akordioa edo nola izango da, baina dudarik ez berri oso ona dela. Aitor, guk Gipuzko aldian pixkanaka esaten dugu, zuek apurka, ba, bueno, gauzak borobiltzen edo burutzen ari dira, kasualidadi ematen du, baina Lopezek erretirua hartzera doa, eta zein eta mutil gazte bat atzelaria ordezko edo barrura, hori nola hartzen da? Oso ondo, hartzen da oso, ni izugarri pilo bat postu niten, bai bera gaitik, zein, bueno, gu gaitik, salien gaitik eta sexta punta gaitik, ez? Oso notiziona da, oso berri ona da. Goikok esan zuen, egin eutzien elkarrizketan, esan eban, bueno, berak ja eskatute eukela hori zelan edoalan ja enpresari, ba, bueno, movimentu horrek areagotzeko, eta, bueno, ba, denok zoriondu behar gara, ba, bueno, horrek azkenean, ba, bueno, emaitza ona izateaz. Nik Atain askotan ikusi dut, Gernikan jokatzen den txapelketan, horreguenetan, ostegunetan, berrituko txapelketan ere garaile urten da, joan den ostiralean uste dut, eta, bueno, oso berri ona. Lehen aipatu du Pakitok Argoitia, nik beste izen bat ipiniko dut, ia laster batean, edo, bueno, behintzat denpora epe laburrean, ia hori ere hartzeko edo fitxatzeko moduan, Oienar, Xuberuako pelotaria, izugarri gustatzen zait, eta ia horrek be aukera duen, edo eramanek aukeraren bat ematen dutzen. Gehien bat esaten dut eraman, jakin hor dauela High Alive babitu, izugarrizko lana egin duen beste enpresa bat, baina, karo, gaur egun, liga txapelketa, nola baite edo, bueno, hor daudenak gehien bat, ez, leian, eta horrez egotea, nik uste dut, penagarria dela, pelotari askonentzat, orduen, bueno, horre egotea, aldiz, importantea da. Eta Erikarena, eta Arairena, jo, ia bide beretik duan, Pakete berean behar badanik, beste izen bat gehituko nuke, Kaparros, frantziarra, ez dut uste iparraldeko danik baizik eta horre... Osegorri inguru hortakoa, ez dakit, eukizen duten aukera Durangoko San Faustoko finalaren partida, elkarren kontra jokatu zuten Javier Urrutiak eta Atainek, beste iparralde edo frantzes bat, nahiz izenago batzen, eta Kaparros, mutil handi bat ere bai, izugarri gustatu zitzaidan. Behar bada, guaindikan hori bere kilometroak edo orduk sartu beharko ditu kantxan, baina etorkizunean seguru asko kontuan eukitzeko mutil bat. Dana dala, nik ez dut aukera galduko esateko aigeala pitxaketaz hitz egiten, baino lehenago edo geroago ez sistema hori apurtu inbierko dela. Hau da, open atarikoekin beste kiroletan bezala. Ez adedo edo esaten dan hau eta hau jokatuko dute eta bestek kalean geratzen dira. Hori nik usten dut, ulertzen dut, egoera ezin dela derrepente aldatu, ez? Derrepente gabetikan egunera edo gauzak bere momentuak behar dutela, baina hor badaude mutilak aukeragari gabe geratzen direnak. Atainek aukera emango diote orain, baina ez leno. Eta jokoa berdintxua, hori ez da. Ez dut esaten denek ataka berdinatikan pasaberko luketela, hau da atarikoekin baizik eta zerrenda buruak bai, baina irekiateak. Eta orduan,
zalegoak ere eskertu ingo luke, zeren Aitor, zu hor zaude, zintzo demonio, arpegi berriak beti zea da, ez, aurten, gero aipatuko dugu, Goixerri sartu da, zein godun, zer ez duen egingo, nahi ditugu berritasunak, beste kiroletan onurako. Bueno, hori soka luzea emango luke gai honek, baina gaitezen partidare, Pakito, ze erritmoko partidua izan zen. Bueno, partidua lehen esan duen bezala, Aitorrek esan zuen bezala, asko zegoen jokuan, asko zegoen bi aldetatikan jokuan, eta igual gehiago Barandik eta Basken aldetik, zeren txapelketan hasieratik favoritotzat jotze genitun, eta orduan lehenengo partidua galduta Urreisti eta Lopezen aurka, bita utz, eta tantuk alde aurka eko eskasian gelditu zian ez, naiz eta bigarren jokoa tanto bakarragatik galdu, aurrekoa 8 gelditu zian, eta orduan presioa gehiago, onde ustez, beraiez zaukaten ez da. Eta Goixerri eta Mantxi, Goixerri dator Magiketik, atzo itxura hobea eman zuen, lehenengo partidun baino itxura hobea eman zuen, eta haiek ere presioa, itxura ona, eta auker hori baliatu nahi zutelako, ez da? Eta nik, ezustekoak izan du dira, bate oso nabarmena, eta bestie esain beste, eta esaten zergatik ez ezusteko bat oanguntan ere. Eta ez dut esaten, baina bita bat edo lakon bat ustia, eta nahi nuen hori izatik, zailkapena baindik gehiago estutuko zan, ez da? Eta ia lortu zut, etzan izan du partidu dizdiratzua, hasieran, nik uste dut esetasunana edo ituginena, pisu handia da izan duzula, hor presioaz gain, Mantxi lehenengo pilotaka da, emantzuna, eta lurrea juntzan. Eta uste dut, atea zitzaiola Guillermina bat, ez da? Hoi Guillermina da, Juan Ignacio? Atea zitzaiola. Enun ikusi, enegoan diferidon ikusten, eta konturatu nintzen ian, ja bat eta utxo zijoazen, ez nintzen behitu. Ez que lehenengo pilotaka dartu zunean, neiko zabalean, errebesakin, eta hankazera labaindu zitzaion, eta bipareta atea zitzaion errebesean, josun 5-6 artean, eta bipareta errebesakin. Eta ez dakit hori Guillermo Amutxastegi handiak egiten zituen biparetak, ez dakit zan, bueno, hori atea zan. Eta gero handikan gutxira, sakia egitea juntzan Goixerri, eta gauza bera, labaindu eta lurrea. Eta nik uste dut hori nahi edo ez eragina badula hor, eta hasieran nahiko failuk eta izan zian, baina lehiatxua juntzen, lehiatxua lehenengo atzedena 8-7 aurretik joan zian Goixerri eta Mantxi, eta 9 eta 8 ere bai, baina horre izan zen tanton batean nahiko zaila hartu zuen Mantxik, eta 9tik etzun altxa, eta Barandik 7 utzi zion, galdu zuten, bueno, ja, pelota aldatu zuten, da, beste gauza bat, pelotakin atzo eskapada asko, eskapadan ibili izan pelota. Eta orduan, aurreko podcasten hitz egiten genuen hemen zestapuntako jergak eta autoa, eta nik uste dut, ETB-en ere geho ikusten zera partidun, eskapadata aipatzen dut, ez da behin da berriro. Eta nik uste dut dela gaur aukera politia, Juan Ignacio, eskapada zer den, eta eskapada batzutan egiten da frontoia bea, pinturagatik, pelotagatik, atzo dirudien ez pelotagatik zen, eguraldiak ez dakit zer ikusirik izan duzun. Eta orduan, azalduko gauke eskapada pixka bat zer den? Bai, erabat ados nago, eta hain justu hemen apuntatuta neukan pedagogia, nola baita azaltzeko eskapadaz aigean nian zertaz ari garen, ez? Eskapadak, IESKA edo euskeraz nola izango litzateken da, efektua guztiz kontra hartzen du nian pelotak frontizan. Hau da,
eskubiakin goitibera botatzerakoan adibidez, beherak hainbierrian pixka bat zeiteu ez, goraka bialdu, eskapar, ieska ez gora, irristatu baino gogoraka, orduan efektua guztiz diferentea. Adibidez, erremontean jokatzen da eskapadaz, momentu oro. Erremonte modalidadean dana eskapada da. Dita baino esagerazio bat. Eta errebesarekin, batipat eta gero aipatuko dute baskenen eragina eskapadarekin, gogor jotzen danian, errebesakin frontizan behera iteu. Eta, karo, behera iteu, baina sekulako abiadura hartzen du gero kantxan. Jota, tiro bat bezala joaten da. Eta atzeko hormara jotzen utzizkero, txik-txak bezala iten du, errebesarekin. Batea kontuk. Eta alderantziz, eskubiakin, adibidez, Xabi Barandikak, albotikan emateion postura zoragarria eskapadaz botatzeko, efektua da hori, parabola bezala egiten dula, eta gero, atzeko erreboteko horman jota gogorak aiteu. Orduan, ze gertatzen da? Kontrako bidean edo gidatzen hariko bazina momentu guztietan, egunero jokatu ezkero horrela, nolabait oitu itezea, baino eromena da gehienentzat espada jotzaileentzat. Jotzailek sekulako abantaila dakate hola jokatzen danian. Hau da, adibidez, burura etortze zait, Lalo Eduardo Elordui, arek emate zion garrotiarekin, eskapada harrapatzen du nion pelota, ez da arduratu behar ezker pareta bilatzen edo, ez, eman egurra pelota enkargatuko da nolabait tantu egiteka. Eta, karo, aurkaria ez dakizu boteko horrioa jun, atzian geratu, behera ingoizun, edo zabalera, eromena. Nik uste dut, pelotari izan du gehienok eta direnak eskapadaz ez dutela ikusi nahi espada jotzaile bat. Orduan, atzoko kasuan, nire ustez ezetasunak sekulako eragin aukizula frontizian. Claro, frontiza nolabait bustita ongo zen. Eta bustitasun horrekin pelotak irrist egiten du baretian, ez du heltzen. Gero, izan du dira kasuak ere bai, beste frontoitan pelotengatikan eskapada hartzen dula. Beste material klase bat hartu, pareta berdinarekin eta ez du eskapada hartzen. Orduan, arrazoi desberdinak egon lehizke eskapadaz jokatzeko garaian. Eta batipat hori, efektua kontrakoa direla. Ez dakite nahiko azalpena gelditu da garbi xamar edo, bestela, Aitor, zuk esaten zuen, irudi batek gehiago balio du mila hitz. Niretzat, atzoko partidan, Aitor, ez dakite zu adoz zauden, ezetasunak baldintzatu intzun erabat partida osoa. Zuk nola ikusi zenun? Bai, gainera hasieratik mesfidantza puntu bat sortu zuen. Nik uste dut ja aurretiaz be ikusle eta sale guztizok geneuzkan kezka horiek be eurepe izango zituzten, eta zelan edo alan, prebizio edo aurrekuspen horretan sartzen zala ja, aukera hori, ez? Nik uste dut atzo eskapadik gehien bat pelota batek eukibala, gehien bat materialean ikusi nabenik eskapada, eta naiz eta lehengo bederatzi edo hor, lehengo jokoaren lehengo partean nahiko berdintzu ikusi nabezen bikote bizek, berdintzu beba ikusi nabezen desero oso. Nik ezakit kale ez egitera, tanto egitera baino, ia ez dugun kale egiten, egokitzera, kantxara, egokitzera, materialera, nik uste dut hor, ibili zirela laurok, ez? Nik ez naben ikusi komodo. Eta egia da, nahiko berdintzu joan zela horrez. Ze gertatzen da, justo, eta zuk esandako hortatik tiraka,
atzo baskeek bortizki joeban, injartzu joeban pelota, eta pelota, eskapaduken pelota horretaz baliatu zen. Oso ondo irakurri zuen, zenolako ezaugarriak egoazen bai kantxan, zein material aldetik, eta egokitu zen ondoen, eta orden soratu, erotu egin zituen esan bestiek, ez? Orden, oindala bi podcast López eta Urrestin kontra esan gendun baskeren partidua baldintzatzaile izan zela txarrerako, akatz pilo eta palo pilo bat jo bezalako, uste dut, egiari zor atzoko egunean desberdin izan dela. Baldintzatzaile izan da ere baske, baina onerako, euren interesen onerako. Izan be, 8-7 lehen pakituk esan den moduen, 8-7 joan ziren atzedenera, lehenengo atzeden aldira, atzetik baske eta Xabi, baina gero 15 eta 10erakoan ziren, 8 eta 2 partziala egin eben. Eta hor, baskeren eskuma batez be, indartzu, poteretzu, hor bien artean sortu eban izugarrizko desoreka, eta aurretiaz egon ziteken mesfidantza kantxarekiko eta egoerarikiko nik uste dut areagotu egin zala. Orduen, zerritzen nor moldatzen dan ondoen, nok aprobetsatzen dituen, bai alabai dauden ezaugarriak, horrek darama, edo garaipenetik hurbilago dago, ez? Eta nik uste dut hori gertatu zala atzo, nabarben ikusi izan, bai 9. Tantutik aurrera. Bai, eta hortik aurrera ere lehen joku hortan, basken bortizkeria eta bere defensa ere, bai. Zeren defensa oso ona erakutsi zuen, tarte hortan euki zuten, ez zuten euki Lópezek eukizun bezala atzeko paetan kontra, baina bai izan zitulan pelota zailak, eta oso ondo eutzi ziola, seguru jokatu zula, eta ikuste zitzaion berari bai konfiantza handina beak zaukalan. Bestek esan duguna, esetasuna horrek, presiluak eta baldintzatu intzitun. Eta zati hortan, baske izan zan honena, gero bigarren joku hasi zanean, esaten, bueno, ordu arte lehiatxo izan du da, gero esan duguna, bigarren bukaera, bukaeran eskapatu zitzaien, lehenengo joku hasi zanean, hasi zian irabazten Goixerri eta Mantxi hasi zian irabazten, eta bita utz uste du jarri ziala. Bita utz ez, bat eta utz, beraiek hasi zian, eta nik jadun, bueno, ia, oan ere berrio, baina ja hor, etzan ja kolorerik egin, egon. Hor ja joan egin ziren segitun, eta ja etzan kolorerik egon. Etzan izan partidu dizdiratxua, etzan egon ere tensio handi bat, partidu pare batean egon dan bezala tantu batekin bukatzen dela, eta atzo ere partidua bukatu zen 2 jokotan. 5 jardun alditan, edo 5-6 partidu jokatu dira, eta bakarra izan du dira 3 jokota. Ladutx eta Zabala eta Erkiaga Ibar Luzeana 3 jokota. Beste guzti 2 jokota jundia momentuz. Bai, tentzinoa esan grabara esan transmititu. Eurek behar bada, eurena izango eben, hori argi da, jokoan asko egualako, baina esan grabara transmititu izen be igual, alde hortatik izan zen, ez dakit, 5. jardunaldi ze, igual, animazio aldetik igual, 5 horietatik igual eskasena, bizi izan gendun atzo, eta horrek bere eragina dauka, gero saleen artean eta partiduaren balorazioan, ez? Zer esanik ez, bigarren zeta, dekaile joan zan, 8 batera, gero sozer itxuratu zan, baina argiegoan, lehenengo jokoko bigarren parteari segida jarraipena emon eutziela, eta aurrerantza, ez? Gero Xabik oso partidu serioa jokatu zuen, nire ustez, eta atzo ikusi izan ez, lehen aipatu duzu eskapada, hor errebotea, eskumeko errebotea hartzen duenean, hain ondo egiten duen jugada hori, pare bat eskapadona eman eutzan, eta tantuak atzean egin, ez? Eskapadaz jokatzen da nian, nik urteetan
eta tokatu zaigu eskapadaz jokatu beharra bolada luzeetan, inoiz ez dago joku dizdiratxua. Daude irabazleak eta galtzaileak. Baina galtzaile kirolak, espektakuluak, beti. Zeren ezinezkoa da horrela ondo jokatzea. Zatikan baldintzak berdinak ez dira. Orduan, atzo, niretzat Goixerri eta Mantxirentzat partido trampa bat izan zen. Baldintza normaletan, pelotak normalak, zatikan, atzoko pelotak beste egunetako pelotak izango ziren, ni seguru nago, gertatzen da, hori, giroa, atmosferikoa, erabat diferentea zala, eta pelotek beste erabatea ateratzen zirela. Goixerri eta Mantzi pelotari teknikoak dira, ez dira jotzaileak. Batipat Mantzik behin hemen txitxak esan zuen bezala, eskubi planoa dauka. Ez dio ematen, baskek ematen dion bortizkeri horrekin, ez? Basken suina, postura ikusi eta duen guztiarekin emateio. Aia kuidauz, noa juten dan pelota, bate daki, baina eman iteio. Atzoko baldintzetan, haizea bere alde, momentu guztietan. Haizea bere alde, batipate hori, lehenengo jokoan, bigarrengo zatian, da gero bigarrenian, Goixerri eta Mantzi ezinean, zerikane baskek eman, karo, holakotan aziten da pelotaria, ikusten du, mina iten dula, hor, bozealeari batek, jotzaile batek, bestia aurkaria soken kontra dakanian, ez? Bestia, hori, nahiko lan adazka, datorren erasoa gelditzen. Eta nik Mantxi ikusi nuen momentu guztietan, saiatzezan eskubiakin ere zea ematen, baina ez daka indarra, ez daka tokea, eta atzoko balditzetan tokea behar da indarra, eta Xabik, leheno esan deten bezala, eskubi horrekin, bere biziko minoiteu. Orduan, partido trampa bat izan zen. Horregatik, ojo, kontuz, Barandika eta Baske beste batzuen kontra, beste baldintzetan ere ustez. Urreisti eta López Pakito, garo, dituk, oain arte erakutsi dutena da, bueno, ez, demasa. Baina, ez dakit, ojo, oain dikan. Bai, hor zean, Goixerri Mantzi, oan gelditu dira, matematikoki ez daude kanpun, matematikoki ez daude, Urreisti eta López matematikoki ez daude finalerditan, baina badakigu hankaterdi handaukatela, eta Goixerri Mantxik hankaterdi kanpoan. Gero gelditzen da laugarren bikotea, hor, Urrutia del Rio, oaindikan partidurik jokatu gabe, eta haiek jokatu behar dituzte, oaindikan data ere uste dut ez daukatela jarrita, egongo da Urrutia nola magiken aidan jokatzen da horren arabera olakon bat, eta haiek 3 partidu jokatu behar dituzte. Eta orduan nik ikusten ditut Goixerri Mantxi, Urrutia del Rio dez zaila ikusten dut bikote hori iristea finalerdira. Baina bai disguston bat eman aldutela. Baten bat igual gauzak igual saildu igual egin aldiotela. Momentu honetan, multzo honetan, B multzoan ikusten dira Urreisti López, Barandika Baske, hautagai nagusiak ez da, finalerdia. Baina, ikusten, bikote hori, Urrutia del Rio, baten bat igual, disgustotxon bat igual eman aldiola. Pixka bat errajatu inaizekela, pentsatu sartu izekela, hola, eta geho azten dira kalkuladorak hor martxan, tanto kalde, tanto kaurka, Goixerri Mantxi 2 partidu jokatuta, puntori gabe, eta aldekua eta aurkakua oso gaizki daukate. Askoz gehiago dauzkate tantuk aurka alde baino. Baina, oaindikan partidu, beldurra de badut, iak gertatzen den, ez final horretan baizik, ligaskan, partidun bat egotia, ja zer ikusirik ez dagoena. Aurreko urtean gertatu zen bezala finalerdin, jokatzen zara partidu bat, eta etzeola eser jokuan, ezta? Eta hemen ere, arrisku ikusten dut, partidaren bat, hor,
ez dakite Urrutia del Rio baten, eta ja, dena, esaten da, bakailu guztia saldu egotia, baina partidu hori jokatu inbierda. Eta hala ere, bonuk direla, hau direla, frontoia bete ingo da. Atzo Xabi jokatzezulako, Mutriko erra jokatzezultelako, eta etorri ziala, eta datorren asteako dena salduta dago, ere. Urrengo asteleneako dena salduta dago, ez dago ja sarrerarik, dena gortuta dago. Baina, beldur hori badut, gertatu aldela partidan bat, eta hor, ez dakit hori ematen bada, ez dakit nola jokatuko du. Bai, ni be horren beldur naz, eta uste dut beste podcasten hori komentatu gendula, ez? Osa, inondik inoko trascendentzia gabeko partiduek, igual, ikusi behar izatea do, danalakoa, ez? Hori alde batetik, karo, egutegiak berak nola dagoen programatuta bezer ikusi handia duka. Nik ulertzen dut, hor zailtasunak izugarrizek izango direla agenda programatzeko eta agenda antolatzeko kontuan izan da Magic eta Dania eta bestea argi dau gaitz dela, baina, klaro, dagoeneko Xabik 2 partidu jokatu ditu, López eta Aurreztik 2 partidu jokatu dabez, eta oraindik daukagu laugarren bikote bat, oraindik agertu ez dena, ez? Orduen, bueno, zelan edo alan ja, nahiko panorama nahiko argitu da igual, kompetitiba de mailatik, igual nahiko genukena, baino gehiago, ez? Baina, bueno, uste dut hori gertatzen dela, lehenengo, zelan emparejamientok eta abar, zelan emoten diren, baina eske, aparte, hori, egutegian, ja badara batzuk 5. jardunaldia, batzuk oraindik jokatu gabe daude, eta ia horrek zer egin daukan. Lehen izan duzuen ari da, Urrutia del Rio, igual paperean, igual, erbada, igual konfiantza gutxien emon alduen bikote bat da, baina horre bai ezekila ezer galtzerik. Edo ni bentsat hori daukan sentsazioa, eta gero euren izaera erasora da. Erasora da. Orduen, erasora joateak eta Del Riok daukan kainonazoagaz, eskumiegaz, nahiz eta Gernikako frontoia proposena ez izan, berarentzat argi eta garbi, atzoko eguregaz edo ezetasun puntu bategaz, zoratu egin alditu. Besteak bai, edo bentsat desorekatu, deskolekatu, desoroso jarri alditu besteak. Orduan, bueno, ia ze gertatzen da. Eta Goizerrin parte hartzea nola ikusi dezue, esperantzak edo nahia, Goizerri nola esango nuke, dizdiratxu bat ikusteko, 2 partidak jokatu ditu, atzo lehenengoan, txukun xamar ibili izan, baina hortik aparte, ez dakipa. Ikusten da, lehenengo partidu, atzo, hobeto xio moldatu zen, baina, karo, atzokua ere, ze baldintzetan izan zen, hori kontutan euki behar da. Aige hitz egiten esetasunana, lehenengo bigarrengo sakean, lurrea juntzan esetasunagatik, horrek ere nahi gabe ere freno bat talka bada, berarentzat, gero pilota eskapadan zebilen, ezin jarririk, eta hala ere txukunago ibili izan aurrekoan, baina deno daukagu gogoa Goizerri ikusteko beste baldintza batean, ez da beste baldintza batzutan da. Baldintzak ez dut esaten eskapadanak eta esetasunena bakarrik, baizike beste rodaje batean, txapelketetan. Aurreko urtean ez dakite horre Bilbo, bato beste jokatu zuen, baina etun izan du ere hola segida hundi bat izan du. Iparralden ez zitzaion jarri, eta orduan, mutil gazte bat ez dakit 25, 26 urte ditu, eta potentziala izugarriakin da. Orduan, behar du beste segida bat, ne ustez. Orain, Magiketik Gernika, Gernikatik Magikea, Magiketik Gernika, horrez suposatzen duen handikapagakin, oraindik ez diogu ikusi nahiko genukena. Gero Aitor, betikoa, zenbat bider aipatu dugu, katedralak bakoitza bere lekuan jartzen dula, lehenago edo geroago. Hau da,
badaude pelotariak edozein frontoitan, edozein kantxetan oso ondo txukun xamar, primeran, gero ara junda ipurdi agerian gehatzen dala behin da berriz, Bai, Gernikek hori deko, bilusik, norberan burue bilusik ikusteko arrisku ez, da? Ipurdize biztan. Ondize, zabala, leku asko, eta, bueno, biztiegaz jokatzen duenak, aukerak baditu, baina gero horrez gain, fizikoki eta teknikoki bere doaizek duki berdeuz ez. Nik atzo Goizerri bentzet ikusi naben besoa gehiago luzetzen, ikusi naben askeago, ikusi naben atzera beste arrastasun bategaz botatzen alderatuta, iaz deportibon ikusi naben moduan, edo lehenengo urriko esken zelinen ikusi naben hortatik alderatute. Da Pakitok esan duen hildotik, pena ematen dozt horrek, ez? Rodaje falta horrek, zelako eragina dekon, eske eromen bat da, ez? Zure automatismo guztizeko 36 metroko kantxa batera, ezaugarri propio batzukin, atropeilatzera, hankatara jokatzen den leku batean, txitxakik ez dagoen lekuan, materiala erabat desberdina, eta lako batean, eta non, eta 57 metroko frotoi batean, jaialai batean jartzea, eske nik benetan mirestekoa da kantxaratzea, Orduan, ez litzateke, ez dakit, justua izango, ez? Epaiketa bat edo epaitzea dagoen baldintzak kontuan izanik. Hau da, bizpairu hilabete edo hemen jokatzerik izango balu, eta jokatzea, hor uda bueltan egoten den intentzidadegaz, ze hemen winterra esaten da, baina pelotari batzu jokatuko da bez, partidu bat orain, eta hurrengoa jokatuko da, hurrengo hilabetean. Batzutan egunerokotasun horrek ematen duen automatismo sorta, hori da bermatu behar dena, ez? Orduen, nik bai gura neuke horrelako Goizerri bat ikustea argi dau, pelotari dela. Goizerri pelotari da. Nik gogo honez ikusiko nuke Pakito atzoko partidua, baino launak aldatuta. Barandika Mantxikin eta Goizerri Baskekin. Zergatik? Zergatik, ez dut esaten, berriro ez, kontestua, testu ingurua kontutan hartuta, Goizerri eta ez dut esaten ez daukatela maila winter bat jokatzeko, baina laguna gehiago behar dute. Atzo, galduleike partida ez, beti galtzailea eta irabazlea, baina nola galtzen dan, zer erakusten dan, zer balie bideak, eta atzo nik kamutxak ikusten ditu, ez, nune irabazi zezake, 10 bider jokatuko balute partida hori, zenbat bider irabaziko lukete Goizerrik eta Mantxik, nien ikusten nik, nola esaten da, tresnarik partida hori irabazteko. Esateko, bai, atzo ezetasuna, baina kondizio normaletan ere, ez bi borrokalei kontra, Goizerrik, hori, berriro, ikusi berko luke Luzaro, baina ez teke zesango nuke killer bat, que se la juega eta tita partido horrela teatzeula, lan egin behar du, eta Mantxik zer esanik ez. Mantxi da, pelotari bat oso polita, behar bada, Motrikun edo Durango markinean, baina Gernika, 57 metro horiek, gutxi batzuk sentitzen dira oso eroso, baina indarrak aldatuta ordun orekatsuagoa ikusiko nukenik bakoitza olako txapelketa batian, hortikan galdera, Pako. Bai, igual, orokorrean ez bakarrik bikote hau ez da, hartuta dauden bikote guztik, 8 bikote, oreka bat badago, 8 bikoten hartzean. Ikusin behar, Urrutia eta Del Rio ipatu du, baina Aitorrek esatzen bezala, bate da. Ikusi degunaren arabera, ikusi ditugu Goizerri eta Manzi bitan,
eta bitan, esate, bueno, motx, Osea, oreka, sortzi bikoteke aukeratu, eta, osea, esaten da bezala, paperan gainean, ez da, teorikoki, jokatu aurretik, oreka badago, orekatu altzean gehiago, ez gaitu sartuko intendenten lanetan, ez da, beak, askotan, izena, gauzak, baina igual intendenteak dakizki beste gauza batzuk ere. Nola dagoen pelotaia ze transmititzen dion, eta horrelako gauzak dakizki. Eta ezusteko batzuk izan dui da, eta igual beak, bikoteak horrela egiteko, igual ikusi ditu beste gauza batzuk, edo beste zaugarri batzuk, ez dakit. Antxor, izenak eta interesak ere behar bada ere, bai? Izenak, interesak, izanak, gauza asko daude erantzan, eta, bueno, bai, gauza bera egon naiz, gaur goizean Gernikan, pelotari hoi handi bategaz, berbetan horren inguruen, ez? Eta gauza bera komentatzen eban, ez? Osea, teorikoki, behintzat, gitxi gora bera, bale, edonok irabazi aldu, baina zenbatetan irabazi aldu, ez? 10 partidu jarriko bagenitu bata bestearen atzean, ez? Ba, igual, nik, desde luego, dirua badakin noren alde jokatuko neuken, ez? Hori argi dago, ez? Baina bestetik, badaude igual kontraargumento batzuk, ere, ez? Objetibableak direnak, iaz nortzu jokatu zuten Winterreko finala. Laudutxe eta Mantzi egon ziren finalean, ez da? Erkiaga eta Ibarluzearen aurka, ez? Baten batek esango zukeen hori aurretiaz, nik neuk ez behintzat. Orduen, batzutan, ez, arrazoi bide sendoak ustearren daudela, bueno, zorizonez, badaude beste erak, bideak, edo desorekaren bitartez, edo egokitzapenaren bitartez, bueno, horrek gauzak aldatzeko. Teorikoki, bueno, bai, López Urresti, Barandika, Baske, hor beste taldean, bueno, hor badago zer esana, ez? Bai, ez, Unai Leke Goitia, baina, bueno, ez daki, nik alderdi biak ikusi beharko lirateke. Baina, bai, igual behar bada, danok nahi duguz ikusi igual pelotari batzuk horre puntuan, baina era berean bai nahi duguz mito batzuk apurtu. Orduen, bueno, badaude horre, dantzan gauza asko. Eta be alde hona badu horrek zatik, igual, bikoten bat, hasieran ikusten dana, hau dek multzoko eskasena, baina, esaten da bezala, aberia bat egiten du, favorito da nahi, aurreko 2 urtetan txapelketak Gernikako neguko txapelketa irabazi duten bikoteai, aberia egin dio. Gero, beraiek igual ez dira sartuko finalerdin, o ez dute zerringo, baina ja aberia egin du. Horrek, nik uste dut, enpresario intendentea zagoikori, zaten da, neiz esaten didazue desoreka hau deskompensazioa, baina begira zer egin dut dion honek. Beraiek igual ez dira sartuko finalerdina, gero ez dakit zei bilbidea izango duen bikote horrek, baina aberia egin du. Eta orain, aurreko 2 ediziotan txapeldun izan duidanak, Erkiaga eta Ibarluzeak, dauzkate beste 2 partido, eta bileak irala bizikuk. Aitzor, datorren hastian, Erkiaga eta Ibarluzea, Johan eta Gorkaren kontra. Badaukazu informaziorik Johanek jokatuko ote duen? Ez daukat. Ez dakit, galdetu ere ez dut egin, baina ez daukat, ez daukat. Orduan... Partidu, bueno, Olaranek jokatuko badu, da Olaran, joan dena estean etorri zen moduan badator, partidutxu ikusi aldugu, ez? Johan nik aspaldi joan ez dut benetan ondo ikusten. Uste dut niko ez du holan bilakaera bat, edo danok espero gendun bilakaera bat ez du egin. Azkeneko urtean, ez? Niko
ez dakit, dituen doaiak eta dekon ingerra eta dekon jonasoari ekiteko, bueno, ez dakit, aukera horiek, ez dauz baliatzen, ez dauz aprobetzetan. Baina, bueno, Olaranek atzobe antza denez, politio izan Olaran behatzo Erkiagaren kontra Barakaldeko frontoian, da, bueno, ikusiko dugu, ia ze gertatzen den. Pakito, etxetikan ikusiko partidua noski, jende berria, behin da berriz bialtzen nahi daiz, Ernika? Bueno, berrik ez dituk, berrik ez dituk hauek. Bai, eta, bueno, neik Olaran egon, edo Johan egon, bai, aldea ikusten dut, baina hala ere Erkiaga egon da. Eta Gernikan izan da, favorito dia Erkiaga. Erkiaga eta Ibarluzea. Ikusin bier Ibarluzea aurreko partidun baino asentatuago datorren, nola den, baina nik uste dute favorituak beak direla. Bera direla, dudarik gabe. Behintzat, ezetasunari gabe izan dadila, Aitor? Ja, espero, ez dakizelako guralize dauen iregarritxe, bai, frontoialik eta naturalen dauen da... Leheno, hartze zituzten makina batzuk edo, ez? Bai, nik uste dut hori obrakin eta hor egon ziren egokitzapen batzukin eta horiek traktorak eta uste dut teoria gendu zirela. Bai, leheneko ondo zegoen. Leheno aipatu dezun Erikek eta Mantxizan? Bailo. Bailo, jokatu zuten da suspenditzen. Ondoren jarri zituzten aparato batzuk, gailu batzuk, ez? Sekatzeko, ez? Duela bi urteko hori, Erik Bailo eta Olaran del Rio izan ziren, partida hori. Olaran del Rio. Eta, uste dut, bueno, entzuten zana eta izan zala eguna euritsua, baina, bueno, udazkenan egun Euskal Herrin euri egitea, gauza normala da eta posgarriare bai, eta esan zuten berogailua jarri otesan martxan, aurretik berogailua, hotzeitezula, gero jendia sartu zanean, jendian berotasuna, arnazak eta kondensazio bat, eta nik uste pixka bat ikasi intzutela ja berogailua nola erabili, ezta. Eta atzo egualdiakin, esaten, bueno, zeren atzo arratzaldean Beotibarren eskuzko partidak izan zian, eta arazoak izan zituzten. Eskuzko arazoak partidan, Beotibarren arazoak izan zituzten, uste bigarren partida lehenengoa jokatu zala, lehenengoa bigarren olakon bat izan zuten. Baina han izan zen, ezetasuna eta irristakorra. Hemen kantxa etzeon irristakor, itoginak zeuden, epaileek horren toaliakin, ja, esan bertzaile mopatxo batzuk ere egoten direla, hankakin hor, toalia lehortzen ibili berrian, izaten diala pixka bat. Fregona batzuk, ez? Zabaloi, mopak, eta ikusten ditugu, saskibaloian, da nola ateatzen dian, hemen, hankakin hor, toalia, eta, bueno, bale. Kantxa ondo zegoen, baina frontixa ez zegoen ondo. Orduan, haber, nola den urrengo astelenekoa. Ia ikusten dugun partido handi bat, partido hon bat, tensilua dagoen, eta geoku. Behin goz, Aitor, bita bat edo borroka batian da... Bai, partidu lehiatu eta tantu politikaz, da deno gustura geratzeko moduen ia dekogun. Bai, bi partidu izan du da hola lehiatzuk, Urreisti López, Barandika Baske, bi jokotan izan zen, baina bigarrengo jokoan 15-14, ikusten nola bukatu zen, eta beste partida izan zen, Ladutxe Zabala, Erkiaga Ibarluzea, 3 jokota, eta ua ere 5-4. Azkeneko pelota ua, Erkiaga ikutxusuna eta falta eman ziotena. Orduan, horiek izan bida. Pakito Aitor, ez da Aitor, bersua prestatuta edo... Ez dut prestatu. Nik kamiseta ekerri dut. Bueno, ba. Izate izan, joan den azien eukinaren buruen egiteko, nahi gizela. Aitzaki.
Aitor, Aitor emaitzak. kamiseta hori eBay edo interneten gogotik kotizatuta ongo, ez? Ez dakit, ja urtetxo batzu ditu. Bai, ondo politia da ganera. Hor, Hori- zera, bat, segi. Jesus Olivera, gehoitako batek ikusiko balu, kotizatuko luke gogotik, Bueno, bazuken propaganda da, iguale, eskolakoek iguale eskertuko dabe. Banian hemen bertan, frontoian ikusiko dut, egun gutxi barru, eta esango jo, bitu, holako Aitor albizu baka, kamiseta, hola, historia hondikua, beraz, Oso ondo. ea, sos batzuk atertzeko mun. Bai, dana ongi etorri zeizengo da. Pakito, Aitorrek atletikak eren partidu ikusi nahi du, eta baina minutu pare bat, bitxikeria edo kuriosidadea kontatzeko. Pixka bat hola, beridatuta zea 16 pilotarik, Gernikako neguko txapelketa jokatzen ari diren 16 pilotarik, hegoaldekuk dira 11. Iparraldekoak 5. Gero, Bizkaitarrak dira 6. Lapurtarra 4, Gipuzkoarrak 4 ere, Benafartarra 1 eta Arabarra 1. Falta zaigu Nafarra garaikon 1. Falta zaigu ja Euskal Herri eta Xuberokon 1. Horiek falta zaizkigu herrialde. Baina ikusten da, Bizkaiatiken 6-kin. Eta gero beste bitxikeri bat ere, kostaldekoak gehiago diala barruko aldekoa baino. 9 kostaldekuk eta 7 barruko aldekuk. Orduan kostaldean zestapuntak Sorozabaltarrak Biarriztik, Bidartetik Baske, Getaritik Ladutxe, gero Zumaiatik López da Montrikotik 3, eta orduan kostaldekoa 9 ateratzen dira. Eta gero 30 urtetik gorakuk 6. Bueno, López berroitik gora ere bai, baina 6 daude 30 urtetik gora, eta 30 urtetik behera 10. Osea, gaztetasuna, hor daude ertzertzean Ibarluzea, Baske eta Del Rio 29 urtekin, eta baina gero beste guztia 30 urtetik gora. Osea, gaztetu eginda, eta orain López juten danian eta sartzen danian atain, gehixo gaztetzen da. Beste baterako utziko dugu, Aitor, behar bada, baina gai bat, espektakularra, pelotari espektakularra izatea zer den. Hau da, ona etorri baino leno, Diario Baskoko Joseba Lezetak elkarrizketa egin zidan, da lehenengo galdera zan, egin zidana zan, zuretzako zein izan da pelotari espektakularrena, ez? Eta nik automatikoki edo beti berdina oteatzen zait, tximela. Hainbat buru, hainbat aburu onola izaten da, ez? Bakoitzari galdetuko bagenio, seguru aski ez dukuen nuke bat egingo, zeren beste egon dira, beste bateak utziko, baina labur, Aitor, espektakularra izatea, adibidez, zure herriko baitakor hainbeste estimatu genuen Javier Gerrika, ez? Gerni, tximelaz aparte, lehenengo lerroan jarriko nuke espektakulo ematezun pelotaria zala. Baina labur zuentzat espektakularra izatea nola deskribatuko zenukete? Hombre, nik uste dut espektakularra, espektakuluaren kontu hori pelotan artien gehiago dauela lotuta zestapuntiegaz. Adibidez da, inbeste entzuten espektakularra izatea eskure ez. Espektakularra izan zen adibidez Irribarriak orman gora bere eskerregaz bolea jotzen ebazenien. Ordean ikuste dut, lotuta dauela horregaz, asko igual saltoagaz, akrobatikoak izan daitezken elementuagaz, eta jotzeko erigaz bai. Espektakularra igual izango da, nire ustez, eskume potente bat dekon batek, espektakulara ikiteko, igual, bide gehiago dekoz, rebizista batek, baina gehiago hori iritzi bada. Niretzat, espektakulo bat zan Lalo Elordi ikustea. Espektakulo bat zan Adolfo Elizegi ikustea. Zergatik, igual indarra, izugarrizko indarra eta batez be,
piketako eskuminez, piketako ekiteben, eri horregaitik. Orman gora egiteko, bueno, Tximela aipatu zu, Gerni berak be, orman gora egiten eban, ikustu Gerrika espektakulo beste maila baten ere, basela, beste era batzuk zituen. Bueno, baina loibe behar dugu, pues Jon Martínez, espektakulo baintzat, orman gora egiteko. Bueno, ez dakit, nik zesta puntan espektakulo asko lotzen dut pegadiegaz. Bortizki joteko horregaz, ez? Horrek bai transmititzen deu zerbait. Gero, zelan ez, salto batzuk edo analakoak, ez? Baina, bueno, ez dakit gero oso erainkorrak diren salto horiek, ze bikiak eta gero nekatuta geratuko dira. Pakito, bertzu agota horretik, ikuskizuna? Bai, ikuskizuna lotzen diagu, gaina normalian lotzen dugu, loibe izan daiteke salbuespena, ez da izan izar bat Tximela eta Gerrika bezala, aterkian azpin ere ikusi genuen atzo, loibe, bera zegoeran aterkian azpin hor eteben, eta lotzen dugu geho espektakulua, beste batzuk ematen dute beste espektakulu klase bat, ez daukana ze ikusirik jokuekin. Baina bai, bortizkeria, baina badaude espektakulua ere ez jotzen bakarrik, sartzeko eran ere espektakulua. Ez da igual jendia ez du altxatzen aukitik salto batek bezala, baina batzun errestasuna edo fluidez hori, bote korridon, errebotean, olako gauzak, horiek ere espektakularra dian, Gertatzen da, besteak jendia altxe egiten du aurkitik. Nik horrela laburbilduko nuke tantua edo partidua galdu arren jendea aulkitikan zuti jartzen du pelotaria. Emaitza alde bate utzita. Hori ikusi dugu askorekin, ez? Tximela aipatu dugu, Lalo Elordui, Gerrika, loibenik ez naiz gogoratzen, ez da estetzakit ikusi eten jokatzen ez dakar goguan, baina gutxi horiek Lalo Elordui adibidez, tatua galdu, baina jendea txoatzen ustezun. Eta tatua... Era muy perdedor, era perdedor. Perdedor, pero ikuskizuna irabazten beti. Baina, bueno, Pakito, ikuskizuna behar dugu, baina hitzetik hortzera edo... Pixkanaka badoa, Winter txapelketa, atzo ere frontoia, jendeaz beteta, barandika eta baskek, zuten azterketa, ondo gainditzu zuten guztiz merezita, ondo gainditzu zuten guztiz merezita. Kalo bat. Ikuskizuna. Espektakulua, ikuskizuna, guk espektakulua ematen jau. Zenbeste espektakulo klase bateri izaten baita. Bueno, hemen Florida alde honetan, ez zetasuna pixka bat bazeo, baina euski eharra eta zeru urdina eta benetan... Segi birila ematen guri. Segi guri biri pixka bat ematen. Izango dugu elkarren berri Aitor, disfrutatu eta gutxi sufritu atletikekin, lasai hartu. Bai. Lasai hartu. Ikeren disfrutatu Florida alde hortan da eskuminak etxeko guztiei eta beste ezagunen bate ikuste baldin mekortik. Venga ba. Agur. Ondo izan. Ondo izan.